Eta, galdetu zion Samsa jaunak, garbitzailea irribarretzu zegoen atean, familiarentzako albiste pozgarri bat balauka bezala. Arren eskatzen bazioten bakarrik kontatzekoa. Bere kapelako ostrukalu matxo ia tentea, etxe hartan zeraman denbora guztian Samsa jaunaren anborragarria izandakoa, harin zebilen norabide guztietan dantzan. Zer nahi duzu? Galdetu zion Samsa Andreak, garbitzailearen errespetu gehien merezi zuenak. Bai, erantzun zuen garbitzaileak. Bare jator batek hizketan jarraitzea galarazten ziola. Ez kezkatu horko zer horrekikoak nola egin. Kontua konponduta dago. Samsa Andrea eta Grete bere gutuenen gainean makurtu ziren, idazten jarraitzeko bezala. Garbitzaileak xehetasun guztiak ematen hasi nahi zuela igarrita, Samsa jaunak tinko galarazi zion, eskua luzatuta. Beraz, ezer kontatu ezin zuenez, zeukan presa handia zoroitu eta nabarmen minduta hots egin zuen. Agur denoi. Sakar biratu eta ateari sekulako ganbateko emanda irten zen etxetik. Gauean kalaratuko dugu, esan zuen Samsa jaunak, baina emazteak eta alabak ez zioten erantzun. Garbitzaileak itxuraz apurtu egin baitzien lortu berri zuten bakea.